Azaroak bat, Domu Santu eguna da gaur. Egun sakratua katolikoentzat, ohiturari jarraiki zildako senitarte eta lagunen alde, otoitz egin eta loreak eramatera joaten baitira kanpo santuetara. Hilerrietako kolore griso ziluna, loren argi distiratsuz dotorotzen da gaurko egunez. Arratsaldean ongi etorri askorentzat ordea kutsu erlijiosorik gabeko beste jaiegun bat bihurtu da. Ohitura hori indarra galtzen ari da Ainhoa Furundarena. Bai, hala da, oraindik ere asko dira hilerrietara hurbiltzen direnak, baina egia da azken urtetan geroz eta jende gutxiago ikusi daitekela hemen. Askoren iritziz krisiaren eragina da eta errausketa kopuru handitzearen ondorio bat argi dagoena da, ohiturak aldatzen daudela. Kanpo santuak ikusten duzue, inoiz baino koloretsuago daude gaur. Azaroak bat, Domu Santu egunez, ohide moduan hildakoen alde otoitz egin eta lore eskaintzak egitera joan da jendea. Hala ere, Ainhoa Furundarena azken urteetan joera ahultzen ari da eta aurten ere, ohi baino jende gutxiago dabil kanpo santuetan. Bai, hala da, hemen Derioko hilerrian adibidez, gaur goizean beste urteekin konparatuta jende gutxiago antzeman da eta gerturatu direnek ere hala ikusi dute. Arrazoia krisiaren eragina izan daitekela esaten dute, baita errausketa kopuru handitzearen ondorio bat. Argi dagoena da, ohiturak aldatzen ari direla da. Edonola ere gaur Domu Santu eguna da, oso egun berezia askorentzat eta horrexegatik gaur gure hilerriek kolore berezia izan dute. Hau eguneko argazkia Euskal Herriko kanpo santuetan, hilerriak inoiz baino apainduago eta bisita ugari. Urte guztian gogoratzen ditugu hildakoak, baina gaurko eguna berezia da. Uste urte guztien sentitzen duela, baina gaur da eguna nola bat etorria eta gure bat errezatu, eta antzinako jende honekin goatzeko. Une honak gogoan izaten ditugu bereziki, ez bakarrik tristeziak eta euren bizitzeko aukera izan zuten eta hori gogoratzen dugu. Nera eta baina urte gehiago bizitzen ari naiz da, ez etorriko garaz guke bai. Amarekin biak, urtero, elkarrekin eta bakarrik. Besteetan baino jende gutxiago ikusi dugu kanpo santuetan. Errausketak, ohitura aldaketak, lore saltzaileek ere azken urteetan salmentak jaitsi egin direla somatu dute. Urtero notatzen dugu jeisten dela asko salmenta. Asko, errausketak nahi eta nahi ez hori ebitatzen du. Txikitxoagoak erosten dituzte eta gutxitxoago ordaindu ere bai. Krisiagatik edo lotsagabekeriagatik batzuek loreak lapurtzen dituzte egun hauetan hilobietatik. Gasteizen iragarki hau topatu dugu. Derion, hilobien egoera erregulatzea eskatu diete hainbat senitartekoei. Egun tristea da hau askorentzat, gogoeta egitekoa, baina badira euren hildakoak abestuz omendu dituztenak ere.